Bide honek heldutasun ereduko laugarren eremuaren azalpen labur bat jasotzen du. Hain zuzen, azpiegitura digitalak atalari dagokiona. Eremu honen baitan, zerbitzu digitalen oinarrian dauden azpiegitura digitalak aztertzen dira. Gero eta konplexuagoak diren inguruneak sortzen ari garen honetan, bere biziko garrantzia du sare konexioen eta sistema informatikoen jarraitasuna bermatzea. Horretarako, ezinbestekoa da gailu eta azpiegituren kudeaketa aurreratu bat egitea. Eremu hau bost azpieremuz osatuta dago. Lehenengoa, ikastetxea kudeatzen laguntzeko azpiegiturak. Atal honetan, zerbitzu digitalen kudeaketa integrala egiteko beharra azpimarratzen da. Bai, teknikoki exekutatu behar diren prozedurei dagokionez, baita sistema guztia ondo dokumentatzeko garaian ere. Adibidez, lanpostu tekniko batean edonor dagoela ere, ikastetxeak atasa garrantzitsuenak burutzeko gaitasuna duela bermatu behar du. Horretarako, prozedurak idatzita eta ezaguna den modu batean antolatuta ditu. Bigarrena, erabiltzailearentzako zerbitzuak. Jakina da, erabiltzaileek zeinbait momentutan laguntza teknikoa behar izaten dutela. Hau dela eta, matxurak eta erabiltzaileen eskaera kudeatzeko sistema bat behar da. Bestetik, alde neinean, gidak eta laguntza dokumentuak antolatu eta interesatuen eskura jarri beharko lirateke. Adibidez, maiz errepikatzen diren galderetatikan, abiatuta, gai horri buruzko gida bat sortu eta horretarako prestatuta dagoen plataforman publika liteke. Hirugarrena, ikaskuntzarako guneak. Espazio berri hauek zer ezaugarri izan beharko luketen azaldu nahi da atal honetan. Esaterako, ikaslea kanpotik konektatzeko, gela barruan kamerak eta soinu sistema behar dira. Era berean, bideokonferentziak egiteko espazio aurreratuak aurreikusi dira. Baita, eduki digitalak sortzeko berariazko guneak ere. Laugarrena, konektibitatea. Zerbitzu digitalak nonahitik eta kalitate onenarekin erabili ahal izateko, sare konexio egokiak bermatu behar dira. Erakunde barruan, Wi-Fi sarearen garrantzia azpimarratzen da, eta sare lokaletik internetera konektatzeko banda zabalera ere behar adina handitzea proposatzen da. Adibide bezala, zerbitzu digitalak odeien daudenean, erabiltzaileek aldi berean sortzen duten karga nolakoa den aztertu beharko litzateke. Baita, kanpotikan ikastetxeko maigain virtualetara sartzean sortzen den trafikoa ere. Eta azkenik, zibersegurtasun atala. Mundu digitalean ezagunak diren mehatxuei aurre egitea ezinbestekoa da. Adibidez, sareen segmentazio egoki bat eginez, edota erabiltzaileen prestakuntzan sakontzen. Bestalde, sare zerbitzuetan gerta daitezkeen hutsegiteengatik, jarduera gelditzea ekiditeko, funtsezkoa da backup sistema sendo bat izatea eta kontingentzia plan bat garatzea. Plan honek, kasuan kasu hartu beharreko neurri zuzentzaileak zehaztuko ditu. Hasieran aipatu den bezala, bide honek azalpen labur bat jasotzen du laugarren eremuaren inguruan. Gainerako eremuei dagozkien azalpenak eskuragarri dituzue beste bideo batzuetan.